Listo. Ba, arratsaldeon eta ongi etorri. Munduari begiratuko diogu eta guretzat plazer bat da. Pixka bat ikustea zenolako begirada jartzen dugun. Eta beraz, hasi baino lehen, gurekin ditugu bi ohorezko gomitatuak. Fernando Barrena, uste dut ez duela aurkezpenik behar, baino esan dezakegu Fernandok egin duela instituzio munduan, uste dut lasterketa impresionante bat. Zen, hasi zinen udalan, ez, zinegotxi bezala, bueno, lehenengo kalean, militantea, gero udaletxean sartu zinen, parlamentario zen zara baita ere Nafarroan, eta gero Europara salto, azken bai, baino igual lezuetariko asko kezakizue, Fernando ere txalapartako langilea izan zela. Eta igual hortik datorkio munduari begiratzeko grina, bera itzultzailea baitzen, ez? Itzulpen gintzan ari zen. Beraz, bueno, ikusten duzuenez, aspaldiko militantea dugu eta mundua begiratzeko, segurazki lagunduko dugu bederen gako batzuk, hobetu lertzeko. Eta, bueno, belaunaldi batekoa da. Martin beste belaunaldi batekoa da. Diferentzi nabarmena, ez dut esango zenbat urte dituzuen, baina, bueno, 30 urtetik gorako diferentzia, bai. Eta Martin zientzia politikoetako lizentziatua da, Labeko sindikatuan ari da, Iparregoa fundazioan. Eta, bueno, berari dagokio fundazioaren barruan, Iparregoa fundazioaren barruan, trebakuntzaren koordinazioa. Baina gaur goizean, kontatu, ari ginen pixka bat egiten, dagoen beroarekin pixka bat freskoago egiteko tailerra, haber zer konta dezakegun Martinetaz, diferentea. Eta orduan, bueno, lagun batek kontatu dit, Martin ari zenean fakultatean, zientzia politikoak ikasten, irakasle izan zuela Elena Frankok, eta lehen lana aurkeztu zionean, Elenak esan zuen, bueno, bederen geratzen dira, oraindik ere buru argi batzuk. Beraz, lehia handia izango dugu, belaunaldien artean, eta baita ere, bueno, begirada eta joera ezberdinetatik, instituzioak, baina baita ere kalea. Bueno, hori esan da, munduari begiratzeko hiru bloketan banatu dugu gaurko saioa, saiatuko gara denborak errespetatzen. Lehenbiziko saioa begiratuko diogu, a ber, esaten genuen mundu aldatzen ari da abiada handiaz, edo abiadura handiaz, ez daigu bat ere gustatzen zenolako itxura hartzen ari den, krisi anitzak daude, eta bat ipa dimensio beliko handi bat hartzen ari da. Eta gainera, azken boladan esaten genuen bi elementoek ezaugarritzen dutela gaur eguneko mundu mailako egoera, pandemiak eta Ukrainiako gerlak. Baino ekainan egonda gertakizun bat guretzat biziki garrantzia daukana eta hori izan da NATOko gailurra Madrilen. Batipat gailur horrek akuñatu duelako kontzeptu estrategiko. Horri begiratuko diogu lehenbiziko bloke horretan. Bigarren blokean, zentratuko gara, esperientzia interesgarri batzuk munduan egon dira, gobernura heltzeko, eskerra gobernura heltzeko, baina ez pasatzeko. Eta beraz, gehiengo eta aliantza berrien ezaugarritzeaz hitz egingo dugu, eta gainetik bada ere, kasu batzuk aipatuko ditugu, bai Latinoamerikan, baina baita ere Europan. Eta azken blokean, azkarki izango bada ere, hitz egingo dugu, guretzako alternatiba den zerbait. Eta hori da burujabetza eta ezker proiektuak batzea. Estaturi gabeko nazioek gaur egun izaten ari diren loratzea eta modu garbi batez, beteren Europan hori, alternatiba bezala aurkezten ari da. Eta horrekin batera sortzen ari dira bestelako kontzeptuak, ez dakit denbora emango digun, baino nazioa eta estatuaren berrezaugarritze berri bat ematen ari da. Bueno,
hiru bloke hoiei erreparatuko diegu eta beraz besterik gabe hasiko gara. Orduan esaten ari ginen bezala, NATOren bilera egin zen ekainan Madrilen, oso testu inguru berezi batean gertatu da eta akuñatu da berriro NATOren kontzeptu estrategikoa. Ez da lehen aldia. 2010ean azkena izan zen, baino zergatik kontzeptu estrategiko zer ekarri du, nola ikusten duzue, nola esplikatzen aldiguzue kontzeptu estrategiko horrek zer eman nahi duen edo zertan den. Bueno, atxaldean guztioi. NATOk deitzen dio kontzeptu estrategikoa gutxi gora bera guk sortu, nekuzua zidan, zera, ibilbide horria edo deitzen digun horri, ez? Beraiek noizean behin biltzen dira, eta orduan adosten dute zeintzuk izango diren NATOk hortik aurrera izango dituen lehentasunak zehardatzen arabera mugituko den, ez? Ibilbide horri bat aldatzen duten arte, ba, nazioarteko agertokiak horrela pentsatzen dute horrela eskatzen bielako, ez? Momentu honetan, Madrilen adostu egin den kontzeptu estrategikoan badaude elementu berri batzuk, nolabait, dosifikatu egiten dituztenak NATOk historikoki bere buruari mantizkion funtzioa eta hortik aurrera ondorik ospatzen ditu zeintzuk diren horri heltzeko landu beharreko eremu geografikoak eta baita ere ze interesgune dauzkaten, zer defendatu behar duten posizio horietan. Nahiko luzea izango litzateke hori guztia liburuz hitz egitea. Baina importanteena da jakitea, ba, NATOk erabaki egin duela lehentasuna ematea defentsa eta seguritateari zeren kaltetan, ba, orain arte, hori esaten dute beraiek ere egiten zutela, ez zaila egiten zaigu pentsatzea NATOk hori egiten zuenik. Baina, bueno, dirudienez, beraien egin beharraren parte bat orain arte bazen gatazken prebentzioa eta distentsio prozesuetan laguntza ematea, bat gune geografikotan. Orain arte, behintzat, berain lehentasuna zena, ba, ekin bide militarraren gainetik. Azken fina, defentsa eta segurtasuna ez ziten ari dira, beraitzako, badakizue, badaukatela, oso modu berezia, segurtasuna ulertzeko, guk behintzat ez dugu horrela ulertzen, eta beraiek aspektu militarrari buruz ari dira, defentsa militarrari buruz ari dira, gehien bat hitz egiten, ez? Eta beraz, erabaki dute hori lehenestea. Hori egiten da Ukrainiako gerraren testu inguruan, non jokoan dagoena ez da hainbeste, bada, ez? Errusiak bere inguruan edo bere eragin gune hortan dauzkan realitateen inguruan errealitate Europatik eta gero eta azkarrago eta gertuago otan bera datorkion egoera batean, ez da hori hainbeste erresolbitzen, hori ere bai, baizik eta jokoan dagoena da, nire ustez, nik esango nuke honek guztiak erantzuten diola Errusiak ba zera mai gainean eman duela kolpe bat momentu nazioarteko momentu oso berezi batean argi osteko Estatu Batuak eta Txinaren artean mundua banatu nahi duten honetan beraiek joko geopolitikoan badaukatela paper garrantzitsu bat jokatzeko bokazioa, ez? Azkenean Putinek esan du gaizue, gogoratu nirekin 6.000 eta piko buru nuklear dazkat, potentzia handi bat naiz, eta ez zaitezte aztu nitaz, begira zer egiteko kapaza naizen. Eta beraz, ezinbestekoa da erreparatzea joku politiko, edo joku geopolitiko horri, ez? Esan dezakegu, edade bat daukagunok, ez? Gogoratzen dugu mundu bat, mundu bat, bipolarra zena, ez? Boterea bipolo handiren arabera banatu egiten zen, non batean buru zen Estatu Batuen poderio guztiori eta bestetik Soviet Batasunaren inguran biltzen ziren herriak, mundu bipolar bat. Soviet Batasunaren erorketarekin Estatu Batuak emergitu egin ziren botere unipolar moduan munduan, ez zeukaten beste botere alternatibarik, eta beraiek ziren erreferentzia, eta erreferentzialtasun hori gainbera dagoen momentu batean, eta beste potentzia batzuk emergetzen ari diren momentuan, mundua ari da jotzen eskema multipolar batera.
non Estatu Batuek eta Txinak daukaten botere militar eta ekonomikoagatik badaukate aseguratuta, ez? Leku bat kuadrilatero hortan, bai? Baino oraindik ere erabakitzeko dago zeintzuk izango diren beste etxokoetan botere banaketa hortan eseriko direnak, ez? Hor Europar Batasunak baditu aspirazioak jakina ba integrazio erregional potente bezala eta orain arte behintzat munduaren zentrogune ekonomiko eta den neurrian hor leku bat okupatzeko zailtasun handiekin proiektu europarrak oraindik ere ahuldade handiak dituelako eta gero eta kontestazio handiagoa daukalako barrutik ez guk nahiko genukena ezkerreko presupuestoetatik baizik eta eredu estatalista, erreakzionario eta atzerakoien aldetik. Eta gero, hor dago aulki bat, laugarren aulkia, Rusiak Ukrainiako gerrarekin nolabait erribindikatzen ari dena eta okupatzeko bokazioa daukana. Ez? Beraz, testu inguru horretan, claro, gerra heldu eginda, ez da gerra bat eman dena Afganistanen, ez dakin on, ez? Mundu zibilizatutik urrun, beraiek esango luketen bezala, baizik eta Europako ateetan, Europa geografikoan ematen ari da ez gerra hori, ez? Eta horrek aldatu egin ditu orain arte geopolitika hortan erabiltzen ari ziren parametro asko. Beraz, horren ondorioz eta enatoren gailur horri begira, lehenengo erabakia da, aldatzen dugu eskema, ez gara dedikatuko distensiora, disuasiora, ezakizen bat, baizik eta gerraz jantziko gara, modu neko garbian esaten ari dira, enplazatuko ditugu Europako gobernuak batez ere, gastu militarrak handitu ditzaten, argi utzi dezagun, gu guztion, sozio garen, gu guztion etxaiak, ez Errusia bakarrik, baizik eta Errusia eta Txina direla, ez, botere banaketa hortan, hoiek dira gainditu behar diren etxaiak, eta gero horri begira eta ikuspegi oso estrategiko batekin erabaki egin dute atentzio berezia erreparatu egin behar dutela, jarri egin behar diotela Indo-Pazifikoaren zonaldeari barne Australia eta zonalde horren inguruko AUKUS paktuaren bidez, Nova Zelanda, ezakizen bat, eremu geografiko horri reparatu egin behar diotela, atentzio handiagoa jarri, estrategikoki zugarrizko garrantzia daukalako, eta fijatzen baldin bazarete, azkeneko 10 urtetan nahiko nabarmena delako lehen Europa zen munduaren zentrogune hori, nahiko nabarmen ari delako desplazatzen termino ekonomikotan eta termino botere terminotan, botere geopolitikotan, esan genezake zera, eki alderantz, ez? Eta Asia eta zonalde hori guztia bihurtzen ari da jokaleku importantea, non Estatu Batuarrak sartuta dauden, goraino, milioi eta adibidez horre ur territorialen gatazketan, hor dabiltza, ez? Regioan dauden potentzia handiak, Txina direla, Txina guztietan dago, baina baita Japon, hegoaldeko Korea, eta beste herri batzuk, baino, kasualidadez, interes handiak dituzte ere bai, estatu batuek, ez? Aspaldidanik daukate joera hori, hor asmatu egin zuten, behintzat, aitortu egin behar zaie, beti, kontsideratu egin dutelako zonalde hori guztia estrategikoa dela, bai politikoki, bai militarki, eta baita ere ekonomikoki ere, ez dezaguna ahaztu, hortik guztitik, buruan baldin badaukazu horre Txinako hegoaldeko itsasoa Indiaraino doan parte hori guztia eta hortik pasatzen dalako mundu mailako itsaso trafikoaren iaia berrogeia, ez? Orduan, izugarria da horre mugitzen dena eta ekonomikoki ze garrantzia dauka. Martin, duela gutxi ateratzen artikulu bat NATOren karira, Monereok, Manuel Monereok idazten zuen, hitz egiten zuen OTAN gaurdaino hiru funtzio izan zituela, ez? Bata da, Fernando Koren aipatu diguna, alegia nolabait kontrolatzea
estatu Europar Batasunaren integrazio modeloa. Bai ekonomia, bai demokrazia edo instituzionalizazio mota, bestea zen Errusiarekin ekiditea edo zein akordioa, eta azkena zen, orain Fernando aipatu duen bezala, NATO dagoen tokietan, indar armatuak NATOren logikaren arabera osatzen dira eta formatzen dira. Eta beraz hitz egiten da orain ekainaren ostean, eta Fernandok markatzen duen ildotik, NATO globalari buruz, ez? Baina ez da bakarrik dimentsio erasokor edo dimentsio beliko bat suertatu gaur egun, baizik eta etzai bat zehazteaz aparte, bestelako esparruak ere berenganatu ditu edo barne bildu ditu NATOk kontzeptu estrategiko garatzen duen dokumento horretan. Eta bat izan daiteke segurtasun energetikoa, segurtasun elikadura segurtasuna eta pandemiak. Ez dira berriak, 2010-etik dator, hain zuzen ere aurreko kontzeptutiz, beraz, badaukagu kezkatzeko motiborik, zer da hau, NATOren indar erakusketa bat edo aulesitzat jo dezakegu? Bai, nik uste dut honek erakusten duena dela NATOren aulesia. Osea, uste dut interpretatu behar dela ondo, ze testu inguru da fase geopolitikotan gertatu den, ez, eman den kontzeptu estrategikoaren garapen hau, eta da, trantsizio geopolitiko fase baten erdia. Horrek esan nahi du, Ameriketako estatu batuak gainberan dagoen potentzia hegemonikoa dela, eta badagoela beste potentzia bat, kasunetan Txina izango litzatekena, hegemonia hori lehiatzen diona. Eta horren bestez, esan dezakegu, kontzeptu estrategiko honek nahi duena dela gainbera hori gelditzeko tresnak diseinatu. Claro, arazoa da, hemen ematen dela lehen aldiz historian bifurkazio bat botere ekonomiko eta militarren artean. Orain arte potentzia ekonomiko hegemonikoak ziren potentzia hegemoniko militarrak, eta kasu honetan hori hautsi egin da lehenengoz. Esan nahi da, Estatu Batuak gainbera ekonomikoan egon daitezkela, edo behintzat Txina ekonomikoki eta teknologikoki Amerikarren gaitasunak disputatzeko egoeran dagoela, baina militarki Estatu Batuek duten nagusitasuna dela erabatekoa. Horrek sortzen du gatazka bat, eta da, Ameriketako Estatu Batuek onartuko dute era baketsu batean galtzea beraien hegemonia kontuan izan da nagusitasun militarra dutela. Eta gaur daño, eta jakinda urrengo hamarkadetan seguruenik ez Txina bihurtuko dela nabarmen potentzia ekonomiko eta teknologikoa. Hau da, eta hor sortzen da denboraren faktorea. Gainbera hori ekidin nahi bada, eta beraiek duten, gaur egun duten tresna, ez? Nagusitasun duten tresna bada militarra, ea zen neurri hartzeko prestegongo dire. Eta nik uste dut segurtasuna hitz egitean hitz egin behar dela honetaz. Hau da, gaudelako, ez? Tuzidezen trampa edo ditu izan zaio, eta da, gerra, eta hori historian horrela gertatu izan da, potentzia bat dekadentzian sartzen denean, eta beste batek disputatzen direnean hegemonia hori, normalean hori, azken unean termino militarretan, resolbitzen da. Claro, gaur egun, dago arazo bat, eta dagoela armamentu nuklearraren arazoa. Hau da, posible da gerra bidez resolbitza disputa geopolitiko hori? Ematen du, gaur egun, Ameriketako Estatu Batuek eta Errusia ere horretan dabilela, prest daudela, gerra konbentzionalaren bidez, egiteko, emateko disputa hori, termino militarretan. Aurre suposatuz, gainontzeko aktoreek ez dutela eskala beliko horretan saltorik emango armamentu nuklearrera biltzeko. Beste bada, gaur egun ere, armamentu nuklearra ez dela orain dela urte batzuk zena, eta badaudela ere arma nuklear taktikoak,
Osa, posible da ere gerra nuklear limitatu bat ematea. Nik uste dut, elementu hauek direla benetan segurtasuna, bueno, arriskuan jartzen dutenak. Kontuan izan da ere, dagoela krisi klimatikoaren kontua, eta, bueno, gaur egun, krisi klimatikoa geratzera inbertitzen ez den denbora eta diru guztia, pues ari dela inbertitzen, pues gerraren. Da gero beste kontua da, segurtasunaren kontzeptu hori, era, ez, amenaza hibrido deitzen duten horretan, ez, sartu dira beste hainbat elementu, gaur egun, bueno, bazeudena beste kudeatzeko era batzuk, baina gaur egun posible dena, san dezakegu, migrazioen, pandemien, energiaren kudeaketa militar bat egitea da behintzat kontzeptu estrategiko horren baitan sartu da dago. Orduan, nik uste dut hori dela bigarren korapio bat, hau da, eta hemen hitz egin da, ez, segurtasun, Europar segurtasunaz eta barrez. Baina, termino horietan hitz egin nahi dugu segurtasunaz, zeintzu dira gaur egun ditugun arrisku errealak? Nire ustez direla, ez? Militarizazioak dakarren eskalada beliko horren arazo hori eta aldaketa klimatikoaren nabarmen. Eta, bueno, hemen hitz egiten denean segurtasunaz, bai, itzen dira, migrazioen gestio militaraz, eta bar, beraz, ustot, bi elementu horriek direla segurtasuna arriskuan jartzen dutenak, eta nire ustez, aurka edo egin behar zaiena. Gauza bat, hitz egiten ari gara denbora guztia, lehiari buruz, zeren NATO definitu du jadanik etxai berri bat, ez da lehenbiziko aldia, hasieran izan ziren komunistak, gero etorri zen terrorismoren kontrako gerla, eta islamistak definitu ziren, gero zabaldu zen gaia, orain Txina definitzen da etxai berri bat bezala, baina benetan Txinak eredu berri bat ordezkatzen du, esan nahi dut, edo bloki kapitalistaren barruan interesak defendatzeko leia da. Esan nahi dut, asko hitz egiten dugulako segurtasunari buruz, segurazki estatu bakoitzak izango du bere interesak eta bere printzipioak, baina Txina benetan eredu alternatiboa da edo ez da? Motz. Hombre, mundu bipolarra ezagutu genuenok, ezagutzen dugu mundua ezaugarrituta zegoela bi bloke horren arabera eta bi bloke horiek ordezkatu egiten zutela elkarren alternatiba, ez? Presupuesto ideologikoen arabera antolatuta zeuden bi bloke ziren. Baina nik esango nuke momentu hori ja pasatu dela eta egun dauden ez, jarritzen badin badigo lehen aipatu dudan kuadrilateroaren zera metafora horri, hor ez dago elkarren alternatiboak den edo aldiren ereduen planteamendurik, ez? Dut uste momentu honetan Txinak da merkatu estatuak kontrolatzen duen, baina merkatu libreko estatu bat eta uste dut ez garela horren inozoak izango pentsatzeko Errusian alderdi komunista dagoela agintean edo Putin marxista-leninista bat denik. Esan nahi duz, zeren azkeneko hilabete hauetan entzuni egin ditut ezkerrean ustez kokatzen diren pertsona batzuek nolabait hitz egiten Errusiari buruz Soviet Batasunaren izugarrizko nostalgiarekin. Eta haizu, pues bai, Soviet Batasuna bere garaian, bueno, bere argi eta ilun guztiekin jokatu egin zuen eredu alternatibo baten papera eta bueno, denok badakigu horri esker ze gauza izan ziren posible munduan zehar, ez, adibidez. Baina hori desagertu egin da. Errusiakoa erregimen erreakzionario bat da, komunistak pertsegitu egiten dituena eta alderdi komunistak erabat, bueno, ba, izorratzen dagoena etengabe hauteskundetan egoterik izan ez dezaten eta esan nahi dute hori horrela dela. Zentzu horretan, nik uste dute hitz egiten ere garela kapitalismoaren bertsio desberdinetaz eta bloke ideologikoen arabera baino antolatuta dagoela kontrol globala, kontrol politiko globala
bilatu nahi duten potentzia handien interesetatik, ez? Nik uste dut oso importantea dela hori buruan buruan edukitzea, ematen ari den botere borroka hori hori dela, botere borroka bat, baino ez planteamendu politiko edo ekonomiko desberdinak mai gaineratzen dizkigutelako, baizik eta Errusiak eta Txinak duten aspirazioa dela estatu batuen hegemonia hori, ez, hegemonia mundial hori disputatzea, eta hori termino horietan oso, oso zilegia da, baina ez ezagun pentsatu horren atzean alternatiba bat dagoenik. Eta segurtasunari aurre egin diezaioken alternatibarik dago, zene dut. NATO-ri aurre egin diezaioken segurtasun ez dakit egitura edo kontzeptu edo zerbait aurre ikus daiteke. Ez, hau esaten du zeren 1984an jadanik Nazio Batuek akuinatzen dute segurtasun humanitarioaren kontzeptua. Eta geroztik, pentsa ezazu zenbat euri egin duen, baina geroztik segurtasun teoria andana bat martxan jarri da. Segurtasun alimentario, segurtasun feminista, migrazio segurtasuna, bizitza segurtasuna, baina alternatiba bakarra, alternatiba bakoitza bere kabuz egin du, eta ez da aman komunian inolako oinarrizko oruberik sortu. Beraz, NATOk azpimarratzen duen dimentsio belikoa, Fernandok esaten zuen bezala, eta zuk segurtasunaren ikuspegi hori azpimarratzen zenuen bezala, uste duzu alternatiba bat bilatzen alzaiola? Ze kontzeptu daukagu segurtasunari buruz guk, adibidez? Parte hartu behar dugu agertzen diren bloke ezberdinen aldetik, edo neutraltasuna defendatu behar dugu, bere garaian egon zen ez alienatuen blokea. Zer nolako, zer da segurtasuna gaur egun, ez? Nola sentitzen gara seguro? Arma batekin, armari gabe, ikusi dugu ere Suedian eta Finlandian nola NATO-ra sartzeko saiakera egin den. Hori seguruago sentitzea da, eta ez bada, defini dezakegu alternatibo izan daiteken segurtasun modelo bat? Nik uste dut, eta pizkalotuta zuk esaten duzun horrekin, krisian agian estabileratzen eredu alternatiboa Txinan, nahiz da, bueno, hor ere estabileak egon daitezkeen, badaude bestelako posizioa mantentzen dute badago jendea, baina bai dago, orain arte kapitalismoa hegemoniko izan den formula bat agortu da. Eta da, pues, kapitalismo neoliberala, Ameriketako estatu batuek artikulatzen zutena, hori krisian dago, gainberan. Ziurrenik, 2008ko krisia eta gero, ez? Hasi zen, beraien mundu multipolar hori eraikitzeko, ez? Alegin horrek sartu zen krisian, eta gero Afganistanetik urten direnetik, baina ez, beste fase batean sartu gara. Segurtasunaz hitz egiten dugunean, barriro noa lehengo punto berera, eta da, arriskua, zein da dagoen arriskua? Nik uste dut, dagoen arrisku nagusienetakoa dela, trantsizio geopolitiko hori, termino militarretan, ez, resolbitzeko dagoen, nahi hori. Beraz, zer egin behar da? Zer da, segurtasuna hitz egiten, zertaz hitz egin behar dugu? Nik uste dut, dago aukera bat, eta da, onartzea, ez, eta Europa, Ameriketako estatu batuen, ez, subalterno izaten jarraitzea, nik uste dut hori lortu dela, ez, nabarmen kontzeptu estrategiko berri honetan berriz lortu dela hori, eta da, guk posizio hori mantendu nahi dugu, hau da, guk prest gaude Ameriketako estatu batuek beren gainbera frenatzeko garatzen adiren estrategia horren menpeko izateko, edo mundu multipolar horrantz aurrera pausoak egitearen alde egongo gara. Europa, Euskal Herria berdin dit. Hori da nik uste dut, askatu beharreko korapia. Hori delako, gaur egun, dugun arrisku nagusia.
Eta hor, dago beste, beste elementu bat, eta da, herritarrok edo zer egin dezakegu. Zaten uste du hor badagoela, bueno, pues, bakearen aldeko mugimendua, existitu izan dena, eta hau dagoena, eta nik hor ere, jarri behar direla, aindarrak, gaur egun benetan, arriskuan jartzen duena planetan bizitza bera, delako arrisku nuklearra eta delako arrisku klimatikoa. Eta hor, hortik uste dut artikulatu behar direla segurtasunaren inguruko alternatiba hori. Eta esain beste, bueno, nik uste dut, bueno, otanen atxan, kontzeptu horren atxan, onda itezkeen beste ulerkera batzuk, jarraitzen duela gozaten, ematen dirako termino, bueno, militarretan. Da. Nik uste dut, hau oso eztabaida gakoa dela momentu honetan, daukagun nazioarteko egoeran, gehien bat mairaineratu egin zaiguna Ukrainiako okupazioaren ondorioz, ez? Eta da, batetik zer ulertzen dugun segurtasuntzat, eta gero, bigarrenik, ze alternatibaren egin behar dugu, ze segurtasun alternatiba edo ereduren alde egin behar dugun, ez? Lehenengoari buruz, nik esango nuke, segurazki joera handia daukagula segurtasunari buruz hitz egiten dugunean, pentsatzeko, bueno, lehengo ezkerrarentzat nahiko eztabaida arrotza da, ez, segurtasunarena. Baina beti joera izan dugulako ulertzeko oso termino klasikotan. Osa, segurtasuna esaten dugu eta pentsatzen dugu, pues ez dakit, eraikin ofizial batean gorila bat izugarrizko katxarrorekin orzaintzen, ez? Pentsatzen dugu segurtasun fisiko armatuan. Eta segurtasun kontzeptuaren baitan, segurtasun fisikoa ere kontemplatu egin behar da, jakina, baina badaude beste segurtasun mota batzuk, lehen-lehenak aipatu egin dituenak, ezkerraren ikuspegitik oso present eduki behar ditugunak, ez? Ikuspegi sozial batetik, jendea sobera ideologizatu gabe, baina behintzat jendea modu duin batez bizi alizateko segurtasuna, bere segurtasun fisikoa gaindituta, bere behar hezkuntzakoak, osasunekoak eta beste abarrekoak gaindituta, eta horrek guztia osatuko luke segurtasun humanoa deitzen den kontzeptu hori, eta nik uste dut defendatu behar duguna. Baina hori behin esan da, baita ere, orain gerrak jartzen digu mai gainean segurtasun ereduaren kontzeptua. Eta momentu honer arte behintzat, Europako herritarrek eskura daukaten eredu bakarra da NATOk eskaintzen diena, ez? Zuek ezakitu zuen inguruetan pertsibitu duzuelakorik, baino gukan Bruselan ikusten dugu nahikotxo, eta gehien bat transmititzen digutelako ipar estatuetan bizi diren kideek, pentsatu dezagun adibidez, Finlandiak 1300 kilometroko frontera bat daukala Rusiarekin, ez? Hor sentitzen da oso gertu segurtasun fisikoa urratuta egon daiteken sensazio hori. Osea, behar dutela beste zerbait gehiagotan pentsatu beren buruak defendatzeko. Ta Suedia eta Finlandia guztiz NATOren aldeko jarrera erresidualak zituztenak, inkestak egiten zituztenean, 1,12, 1,15 agertzen zen NATOn partaide izatearen alde, momentu honetan, baita ezkerreko alderdiek ere, egin dute NATOn sartzearen aldeko erabakia hartu. Eta alderdi horiek Bruselan daude, eta gukitza egiten dugu beraiekin, eta esaten digute oso gogo kontra egiten ari direla, baina ikusten ari direla jendea erabat dagoela mediatizatuta, eta momentu honetan ez dagoela alternatibarik segurtasun fisikoa ziurtatzeko, ez? Beraz, nik uste dut ezkerrak, nahiz eta eztabaida horrek nahiko urtikaria ematen digun, derrigorrezkoa dugula pentsatzea momentu honetan NATO-ri ezezkoa esatea ez dela nahikoa. 86ko erreferendunetik, ez? Bizi izan gea mezu horrekin eta oso potentea izan da eta irabazi genuen eta bla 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 bla. Kakotxartean, gustatuko litzeak orain gerra egoera honetan, galdetuko bagenu ikustea gauzak doli biliko lirateken, baina, bueno, jarretu dezagun pentsatzen, hola, 86an bezala, hemen badagoela kultura antimilitarista eta bizitzaren aldeko bat, potentea, baina ez dela nahikoa, NATO-ri ezezkoa esatearekin. Ze alternatiba eskaintzen diogu jendeari segurtasun humanoaren ikuspegitik, baita segurtasun fisikoa barne. Eta nik esango nuke, hitz egiten hasi beharko genukela segurtasun eredu Europar bati buruz. Europaren interesetan eta Europak munduan zehar proiektatu nahi dituen
interesen araberakoa. Claro, gero hor egongo da Jesukriston borroka hor Europak ze balore proiektatu behar dituen munduan, ez? Segurazki guz gera batera dozio egongo hor Europako buru pentsantek, ez? Buruan izango dituzten baloreekin. Baino bai, ikuste dut Europa bat aurre ikusten alduguna edo bueno, ikusten alduguna giza eskubideen baloreak defendatuko dituena, balore sozialak defendatuko dituena, herrien erabakitzeko eskubidea, besteak beste, horren babesa emango duena. Azken finean, Europaren balore fundatzaileak izan zirenak ere, bai, zeren batzutan hori ahaztu egiten da, Europaren fundazioan balore horiek egotzen. Baina hori geratu da pixka bat, grazia egiten dit, zu esaten nahi zen, zaren entzutea, zen justu orain proiektatzen ari da, datorren urtera begira, Future Lab deitzen dena, bai. Da iniziatiba bat, hain zuzen ere, segurtasunaren kontzeptu anitza martxan jartzeko. Nik uste dut, hemen esaten ari garen adenok, ari gara segurtasun kontzeptua definitzen ardatz batzuen arabera, eta horiek dira justizia ekologikoa, nuna baita esatea arren, justizia soziala, eta nik esango nuk ere justizia feminista, zeren ez dugu ahaztu behar NATOren kontzeptu estrategikoren definitze berriaren barruan, sartu dute genero ikuspegia, eta ikusten duzunean ze senyoro txuriak ari diren hori martxan jartzen, pues arreta deitzen du. Horrela uzten dugu, denboraz pizka belarri gabiltzalako, eta pasatuko gara bigarren blokera ondo irutzen bazaizue. Bueno, bigarren bloke hau deitu dugu aliantzak eta gehiengoak, baino batipat ikusten ari ginelako oso prozesu interesgarriak ematen ari direla ezker ikuspegi batetik, ez? Beti nabarmendu dugu eta gure herrian gertatu zaigu ere, Gipuzkoako Foru Aldundian egon ginenean, ezkerra maiz heltzen dela gobernura, baino ezkerrak ez daukala poterea. Eta beraz, lau urte o bost urte, dependitzen du zetokitan, pasatzen direnean, ba, bueltatzen gara hasierako kokapenera. Eta beraz, egon gara bizkat, bai Latinoamerikari begira, eta egon gara baita ere Europara begira, eta erreparatu dugu hainbat elemento agertzen direla, ezker ikuspegi edo enfoke berri batekin. Eta hori da adibidez, Txilen eta Kolombian gertatzen ari dena, alegia. Latinoamerikan ezkerraren barruan korronte ezberdinak daude, eta baino pasatu gara, nolabait esatearen, oso jarrera iraultzaile batetik, bestelako jarrera mota templatuago batetara. Baino templatuagoa den jarrera horrek baditu gure ustez oso elementu interesgarriak. Eta da, denboraren kontzeptzioa, eta da baita ere nola enfokatzen dugun gobernabilitatea, eta nola enfokatzen dugun egituren aldaketak. Zen hori izan da, gutxi gora bera, batipate Latinoamerikan oso garbi ikusi dena, ez? Egituren aldaketarik gabe oso zaila dela, benetan ezkerreko ereduak martxan jartzea. Eta beraz, hor gertatu dira gauza berri batzuk, eta aste honetan bertan ikusi dugu Kolombian, Petroren gobernuan, eta Frantzia Markesen gobernuan, sartu dutela hezkuntza ministro izateko eskuinekoa den pertsona bat. Eta beraz, ezkerra orain gobernura heltzen denean, ez du bakarrik ezkerreko jendearekin gobernua osatzen, ikusi dugu baita ere hori Txilen, nola ikusten duzu, ze nolako aldaketen aurrean gaude? Aldaketa hauek etorri dira geratzeko, beraiei begirat diezaiekegu, bati bat Txilen eta Kolombian transizio ekologikoa eta transizio eta feminismo oso indartzu daudelako, etortzen dira gainera mobilizazio sozial handiekin, beraz herriarekin ari dira aldaketa importanteak egiten, nola ikusten duzu, ze diferentziak ikusten dituzuen orain arte egon diren beste? Uste dagoela, horratxean tesi bat, eta da, gaur egun tokatzen dena dela pixka bat, pragmatismo horretara jokatzea, moderatzea, eta gobernu gestio, digamos, lasaiak egitea, eta horretik, denboran, eraldaketak denboran esluzatzea, eta bar. Ni ustez, pragmatismo hori, ez dakit izan den benetan gakoa, ulertzeko Latinoamerikan bigarren olatu progresista hau.
Osa, daudelako adibidez berdina. Osa, gobernu batzuk lehenengo ziritsi da gobernura, ez? Ezkerreko indar batzuk bueno, herri mobilizazio indartsu batzuen ostean, beste batzuk itzuli dira, ez? Eskuina gobernatuta gero itzuli dira eta, ez? Nahiz eta herri erantzun nahi indartsurik ez egon, eta badaude ere, pues, bitarteko beste bide batzuk. Egia da, bai, eman dela berritxe bat, igual, agenda. Eta sartu dira, pues, feminismoa eta ekologismoaren gaiak, orain arte, pues, lehengo olatu progresista horretan, pues, hain argi edo ikusten ez zirenak. dena den ikuste dut, ezberdindu behar dela, orain arte, gobernura iriste bide horretan, ez, eman diren pausoak eta lotuta ere, hauteskunde sistemak behartzen dituelako igual, ez, aliantza politika zabal bat egiteko eta zentro luntzeta mugitzeko. Beste hau da, gobernua iristean, ze politika jarraituko dituzten edo ez, ze perfil sartzen dituzten, baina bueno, hori ere ikusteko dago, zein dan guztione duen garapena. Dena dela, nola gobernatzen duten edo ez, ze sakontasunekin, ze eraldaketa, zen tamainoako sakontasuneko eraldaketa ematen duten edo ez, nik uste dagoela alde batetik, pues, herri mobilizazioen indarraren araberakoa izango da, eta ikusteko dago zer gertatuko den. Egia da, gobernura itzuli diren alderdi gehienek, ez, eraldaketan sakondu baino geratu direla agian, orain arte, ez, eskuina gobernura bueltatzean galdu zituzten eskubideen berreskurapenean, eta ikusteko dago beste salto bat emonten den eraldaketa prozesu horretan. Hori non adibidez? Ikusteko dago zer gertatzen den adibidez Bolivian eta bar. Eta gero beste bada, lehen, agian esplizitu dago, hipotesi bezala, planteatzen zutela kapitalismoari eredu alternatibo bat, edo dena, hogeita bat garrimendeko sozialismoa, agian zutela teorizatuago alternatiba, sistemari alternatiba izate hori. Eta agian gaur egun, bueno, hain argi ikusten ez dena. García Linerak eta itxegin dugu horretaz, adibidez, zalantzan jartzen du ze puntura arte, gobernu hauek eratzen badira gestio huts batean, denporan iraungun ahal izango duten edo ez, kontuan izan da, entzera dagoen. Eta gero niko, lotzen dut hau beste elementu batekin eta lotzen da Europarekin, ez? Hartzen da Latinoamerikakoa eredu bezala, ona ekartzen saiatzeko edo iruditzen zait. Osa, nire ustez hemen, badaude ezberdintasunak, bueno, hipotesi hau, hipotesi pragmatikoa edo, bueno, zalantzan jar dezaketenak. Eta bat da, osea, Europan eskerra ze egoeratan dagoen, herrialde askotan dago desagertze bidean. Beraz, ez dakit ze puntu arte, ez logika pragmatiko honek edo funtziona dezakeen, eta ez gauden gehiago apur bat proiektuak berregin eta erresistentzia fase batean. Oro har ere, Europan sistema politikoak eskuinerantz doazela, eta dagoen joku margen ere gero eta murritzagoa dela. Eta uste dut orain NATO-ren berrindartxonekin eta ere murrizten joango dela. Eta ikusi da, esaten duzuen honek, sakristanek lautan hacia adentro, eta horre ere, disiplina atlantiko horrek ere, nik uste dut ikarriko duela, bueno, experimentu, eskerreko experimentuak ere ahultzeko, bueno, jarrera sistemiko bat. Eta gertatzen da ere, orokorrean, herri sektore gero eta gehiago, daudela politika instituzionaletik gero eta urrunako. Daudela abstentzioan, daudela bueno, alderdi instituzionaletatik gero eta urrunago, eta hor dagoela arrakala bat. Orduan, kontestu horretan jokatzea gean, logika instituzional edo pragmatiko horiekin ere, nik uste dut, arriskoak ere badituela. Pragmatismo gaina hartu du edo ez? Nik uste du zentzu batean baiet, pragmatismoa, baina gauzak ere aldatu egin direlako. Eta nik uste dut realitate objektibo hoien aurrean, ezkerreko mugimenduek eta aurrerakoiek beren burua antolatu behar izan dutelako beste eskaintza berri batzuekin, erreformulatu egin dituztelako posizioak eta tresnak, ez? Bigarren olatu azari gara Latinoamerikan,
honek mai gainean lenik eta bien jartzen digu zientzia politikoen ikuspegitik behintzat nahiko argi dagoen gauza bat, ez? Eta da estatuen makinariak eta administrazioak eta ez direla tresna perfecto batzuk, gauza batzuk edo beste egiteko aukera ematen dutenak segun nor dagoen gobernua. Hori ez da horrela. Makinaria horiek guztiek izan dute modelazio luzea ba, eskuineko eta ikuspegi neoliberaletatik urtetan zehar, mendetan zehar, esango nuke nik, eta hainbat lekutan, Latinoamerikan esate baterako, ba, independentzia egoeretatik, deskolonizazio egoeretatik, naiz eta oso balore interesanteak eta positiboak konservatu egin diren, administrazioak oro har daude oso klase zehatzen zerbitzutan eta eliteen zerbitzuetan, ez? Beraz, eman dezagun orain Kolombian esaterako, ez? Petro eta Frantzia iristen dira gobernura, baina lehenengo ez da iristen planteamendu ideologiko ertxi definitu eta klasiko baten modura, pakto historikoa ez da alderdi komunista bat edo alderdi sozialdemokrata bat. Pakto historikoa da fronte zabal bat, eta fronte zabal hortan aurkitu daitezke komunez, Farkeko jendea, aurkitu daitezke beste idar batzuk, baino liberalak ere, bai, liberalak daude pakto historikoan Kolombian, ez? Eta horrek ere erantzuten dio, Kolombian ere dagoen agortze bati, non incluso liberalak bezalako sektore batzuk eta esan dut, hostia, ja, bukatu da, uribismoarenak egin du, honela jarraitzerik ez dago, hemen aldaketa potente bat behar da. Baina potentzia, aldaketa horren potentzia hori noraino iritsiko den, ba, ikusi egin beharko da, berriro ere García Lineraren, ez, hausnarketa horri eusten, berak esaten du, gobernu batera iristea ez dela inzaila, bai? Bakarrik hauteskunde batzuk irabazi egin behar direla. Eta, bueno, hauteskunde batzuk irabazi daitezke, baina problema dator gero. Konturatzen zarenean, herriarekin ez baduzu, jendearekin batera egin ez baduzu bidaia hori, gobernura iritsi zarela, baina ez zarela botere errealera iritsi. Boterea jendeak ematen dizulako, bai bertan egoteko eta iniziatiba izateko, zein egiten duzun guztia gero babesteko eta defendatua izateko, ez? Eta guk ere badauzkagu horrelako esperientzia. Lehen Gipuzkoako Diputazioa aipatu duzu, ez gara luze arituko hortaz, baina guk munduko asmorik onenak genituen eta segurazki paperaren gainean hobekien funtzionatzen zuten sistemak eta proposamenak genituen, baina ez ginen kapazak izan jendeari ulertarazten edo esplikatzen zergatik egiten genuen hori eta zergatik beharrezkoa zen behar baino gehiago implikatzea jauzi horiek eman ahal izateko. Jendeak ez zigun ulertu eta beraz ez gintun babestu. Baina zaizue iruditzen une honetan gertatzen ari dela bat ipak. Eskerrako txoneta bat den. Altabosa da igual, ez? Bai, ikusi dut, duntza zetu. Ez aizue iruditzen, une honetan ematen ari direla bestelako elemento batzuk, bata da estatu beraren aldaketa, hogeita bagarren mendeko estatua, eta egituren berrikuntza beharra daukala, eta gero beste alde batetik, kontinente mailan ere pentsatzen ari dela. Esan edut, Latinoamerikan dagoen integrazio ekonomikoaren prozesu gehienak pikutara joan dira, ez dutelako behar bezalako indarrik bildu, esan edut, ez dut esaten ezkerrekoak bakarrik, Albaren kasoak, baino zelak, edo Unasur, edo beste batzuk, eta orain ari dela beste ikuspegi batetik afrontatzen aldaketak. Eta beraz, gaurko aldaketek ez dute bakarrik hitz egiten ari gara batipat orain Txile eta Kolombiari buruz. Baina oraingo metodo politikoa ez da bakarrik aliantzena egitena, alderdi ezberdinen artean, konformatzen da, gobernu bat baizik eta
integratzen da, ez? Integratzen dira oso alderdei ezberdinak direnak integratzen dira gobernuan. Adibidez, Txilen. Ejemplo jarriko dut. Txilen adibidez, frente amplio egiten da, eta gero, Boritzek ez du behar bezalako gehiengoa, eta egiten duena da inkorporatu gobernuen sozialistak. Mm-hmm. Zergatik? Ba, Boritzen gobernu oso gobernu gaztea delako, ez dauka inolako esperientziarik, Boritz berak 35 urte ditu, eta beraz, estatu baten kudeaketarako eta funtzionamoldean ez dauka, ez dago praktikarik, eta egiten duena da inkorporatu sozialistek oso ondo ezagutzen dutelako estatua. Eta sozialista daude gaur egun, gobernuan, bigarren pisua ditzen dena, eta pisu horretatik pasatzen da, ez dakit nola zan, kudeak eta edo teknikoa den oro, baina teknikoa dena ere politikoa da. Baina horrek ekar dezake denborarekin estatuaren egituren aldaketa bat. Beraz, interesgarria izan daiteke han gertatzen ari dena ikuspegi horretatik Europara pasatzeko. Esan dut, lehen beti Europara begiratzen zen, baina orain Europan ikusten ari gara estatu batzuk behar dutela berriztasun, berrikuntza baten beharra Frantzia estatua bera. Bosgarren Errepublikaren egiturak pikutara joan dira. Eta behar dira bestelako gehiengoen inklusioa eta baita ere aliantzen osaketa. Beraz, niri iruditzen zait, pasionagarria dela bizi dugun egoera, hain zuzen ere, zorkuntzarako asko eskatzen duelako. Eta batipat, atzean daukasunean, mugimendu sozial bat, zeinekin egin ditzazkezun aldaketa horiek, ez? Suposatzen dut Europan hori zailago izango dela egitea. Bueno, hori guztia gertatzen da ere bai, nik esango nuke oso esperientzia interesgarria da, nire ustez, baina abia puntua da, lehenik eta behin, orain dela 20-30 urteko realitateekin alderatuta, hipotesi iraultzailea agortuta agertzen dela, arrazoi askoren gatik, baina besteak beste, nazioarteko botere banaketari dagokienean, ja ez dagoelako anai zahar bat lagunduko zaituena, mundu mailan horrelako babesa emango dizuna esperientzia erautzele bat, iniziatiba erautzele bat aurrera atera alizateko. Eta gero globalizazioa gertatu eginda ere bai, globalizazioak ekarri egin ditu ere bai aldaketa esanguratsuak hipotesi horren agorketari begira. Eta hor amankomunean, bigarren olatu honetan, estatu ezberdinetan, ez guztietan, baina ezberdinetan, azkenean boterera iristen ari dira, boterera, gobernuetara iristen ari dira, fronte zabalen figuraren bidez, ez? Hori, nik uste dut, batzuk izan zirela aintzindariak hortan, uruguaidarrak kasurako, eta erakutsi egiten du hortik bide bat lantzea badagoela. Guk EH Bildutik edan dugu asko horretarako. Eta Europan ere... Frente amplioa da bai. Leia politiko elektorala dagoenean, eta orduan bai, zuk esaten duzuna Uruguai eta beste, eta Txileko frente amplio bera. Baina gero gonda beste sensibilitaten inkorporazioa. Eta hori berria da. Zene du, liberalak egotea gaur egun ezkerreko gobernu batean, oso gutxitan. Dira fronte amplioak 2.0, nire ustez, ez? Eta hoiek badakartzate, nik uste dut, nobedade hori oso interesgarria dela, baina esango nuke gehiago hori garatzeko posibilitatea gehiago dagoela Latinoamerikako herrietan, Europako herrietan, baino. Niri hemen oso zaila iruditzen zait, hemen espazio politikoak askoz esan genezake ertsiagoak direlako, kontinente mailako alderdi politikoak daudelako, beste disiplina batzuk daudelako, ez dakit. Iruditzen zait, nez eta zuk aipatu dituzun nobedade horiek oso interesanteak diren, eh? Adibidez, Frantzian, orain dela 10 urte, Bosgarren Republika ematen zuen betirako iraungo zuela, eta eskuina egongo zela eratuta republikanismoaren inguruan, eta ezkerra beti alderdi sozialista potente bat, eta PCE bat, alderdi komunista bat, nolabait, makulu lana egiten ziona, ez? Eta hori hankaz gora jarri egin da, eta nik uste dut hori politikoki behintzat, ez?
zientzia politikoaren ikuspegitik oso oso gauza interesantea dela jarraitzeko, baina desberdintasunak oso handiak dira nere. Ni errepikatzen da igual elemento bat eta da mugimendu sozialak egon direla toki guzti hoietan. Hmm. Frantzian ere, frantzestatuan ere, les gilets jaunes ere hor egon dira, ez? Txaleko horiak eta bai, osea, nik uste dut baina ikusi behar dela nola aldatu den koiuntura oso denbora gutxian. Porque iruditzen zait adibidez pandemia eta gero nola planteatzen zen zegoela aukera bat, momenteko irteera bat, termino progresistetan pandemiaren ondorioei, egon alzela zerbitzu publikoen berrindartze bat, egon zitekela aldaketa klimatikoari aurre egiteko pues, deskarbonizazioaren handeko politika publiko batzuk egon zitezkela zutena konsenso zabal bat indar politikoen artean ere, iaia pues, eskerretik zentrora edo inkluso zentro eskuinera, baina nik uste momentu hori Europan momentuz behintzat itxi egin dela. Eta osea, gaur egun duenean alde batetik gastu sozialera bideratu behar zen dirua, gastu militarrera bideratuko denean, krisi klimatikoari erantzuteko zeuden neurriak alboratu eta ja esan denean Alemania hasi da ikatza errezen krisi energetikoari aurre egiteko hasi dira energia nuklearra eta energia eta gasa kontsideratzen energia berde. Gustu gaurela testu inguru horretan. Orduan gaur egun eskerra konsensu horietan sartzea, osea, nire ustez, akats bat da, momentu horretan konsensu horietan sartzea. Koiuntura politikoa asko aldatu delako oso denbora gutxia. Eta agian, Latinoamerikan egon aldeira konsensu batzuk, duela hemen, duela esain beste hemen egon zitezkenak, politika publikoen ikuspegitik, neurri batzuk hartzeko, baina gaur egun hori, hautsi egin dela, eta hautsi duela gerrak, osea, Errusiaren inbazioak, hautsi du aukera hori momentuz behintzat. Orduan zein da aukera? Nire ustez, kontuan izan da, dagoela hemen etorriko da, epe ertainean arazo bat zorrarekin, egongo da inflazioa, egongo da krisi ekonomikoa, eta egongo da ere, ziurrenik fasismoaren goraka da, edo gerretan beti sortzen dirako, fasismoaren kuadrak sortzen dira gerretan. Orduan, momentu honetan, nik uste bai behar dela, Europa mailan minimoen programa bat eskerrekoa, baina kasi dela erresistentzia ere terminoetan. Eta gastu militarrari ez, da desmilitarizazioaren alde, da trantsizio ekologiko deskarbonizazio horren alde, eta da zerbitzu publikoak indartzaren alde. Kontua da, hor, gaur egun, gero eta indar politiko gutxiago daudela. Ordan, pues aliantza terminoetan zaila da, baina ziurrenik tokatzen delako, tokatzen dena gaur egun delako, disziplina atlantiko horretan ez jauste, eta hortik kanpo geratzea. Eta horrek suposatzen du, ziurrenik izango dituzula zailtasunak aliantza politiketan, ziurrenik mediatikoki izango dituzula, arazo larriak, hortik kanpo geratzen den guztia delako matxakatua, baina nire ustez gaur egun Europan, testu inguru honetan, eta ikusteko dago ere ze deriba duen honek. Ukrainako gerrak horrek asko baldintzatuko duelako ere koiuntura ekonomikoa eta abar. Baina momentuz, eta bakea. Hemen dago, daude, Ameriketako estatuatuek ematen du dela intentsioa gerra lusatzearen alde egingo dutela, Rusia etxai estrategikoa ahultzeko ekonomikoki eta militarki. Eta hori, ordaintzen ari gara, ekonomikoki, sufrituko dugunak hori gara gu. Orduan, nik uste dut, ezinbestekoa dela, bakearen bandera, eta hori delako ere, gero etorriko den krisi ekonomiko horri ere aurre egiteko, lehen neurria. Hori itarazten Aldo Rosa Luxemburgo, ez? Sozialismo eta barbarie, oiu hori bota zuelako hain zuzen ere, gerla zegoen garaian. Nik apuntetuko nuke, usten badiazu, minutu bat, nire ustez, ezkerrak momentu honetan erronka handiak ditu Europan, ditu aurrean,
Eta gainera erreparatu besterik etzaio egin behar azkeneko urteetako ezkerrako indarren gainberari, ez? Momentu honetan, adibidez, gu Europako Parlamentuan 705 diputatutatik 29 gaude ezkerraren taldean. Eta hor daude sozialistak eta beste batzuk, baina ez eskuin muturrak, ezkerrak, baina diputatu askoz gehiago ditu. Eta badaude estatu osoak non ezkerrak ez daukan diputaturik. Esate baterako Italian ezkerra desagertuta dago, non estatu batzuk, non ezkerraren indarrak desagertzen ari diren parlamentutik. Txekian, adibidez, alderdi komunistak, ez dauka representaziorik Txekiako parlamentuan, Txekian, osea, izugarria. Eta errepaso bat ematen badiezu momentu honetan ezkerrari indar potentenei, pues bakarrik salbatu egiten dira eta baleko perspektibak izan dituzte etorkizunean, bandezagun, la France Insoumisek lortu duen arrakasta horrekin, birformulazio horrekin, edota Siriza bat ematen duena Grezian, bueno, pues paradogikoki asentatzen ari dena eta goerako joera daukana, baina adibidez begiratu Die Linke orain dela gutxi Alemanian, zenolako osti hartu zuten, eta Portugaleko ezkerreko alderdiek, bai Bloko de Ezkerdak zein alderdi komunistak, ze egoera minoritarioak dauzkaten, edota Estatu Espainolean, pues ez dakit, baina ikusteko dago, ahora Podemos edo esparru horrek, ez, ze zenolako norabide izango duen datozen bi urteetan, ez du ematen, ez, sekulakoa izango denik. Beraz, erronkak nire ustez daude, ez bakarrik formatoan, ez, Latinoamerikako esperientzia horri begiratzen baldin badiogu, formatoak esan edut, fronte zabalak edo zenolako figurak diren, baizik eta hori ere bai, baina nire ustez hori izan behar da, lehenengo eztabaidaren ondorioa, eta lehenengo eztabaida da egiteko zer, eta zer presupuestoren arabera. Eta nire percepzioa da, hor ezkerrak, ez duela gaitasunik izan alternatibarik eskaintzeko, eta eskuin muturrak aldiz bai. Eskuin muturrak jarri egin ditu oso tripetatik ateratzen diren posizioak eta zerak, baina jendea engantxeak eman ditu, jendeak hartzeko eta hori, eta zentzu horretan ezkerrak erronka handia daukala bere proiektua berdefinitzeko, bere eskaintza berdefinitzeko lehen planteatzen genituen parametro horietan, ez? Seguridad humana, OTANen oraingo horri estrategiko berriaren baitan horrek dakartzan ondorioekin, eta nik horri gehituko nioke ere bai, eztabaida europarra. Zeren horren guztiaren azpian, hor dagoen talka handi hortan, dagoen gauza bat, eta mai gainean utziko duguna besterik gabe, da zer nahi dugun Europa izatea etorkizunean, ez? Neko baldintzatuta orain, ez? Bai, ez, hortxe utziko dugu. Ez dugu denborarik, baina autonomia estrategikoa edo brujula estrategikoa deitu zela, bai. Bazirudien zerbait ezberdina izan zitekela, oso atzean geratu da eta gerlak uste dut gata puntatu duela luzerako. Baina segurtasuna erabat lotuta dago horrekin. Hori da. Porque esaldi batean, ez da posible pentsatzea Europaren garapen politiko batean, lehen aipatu ditugun guk defendatuko genituzken ez edukien araberakoa, ez da posible pentsatzea Europaren garapen batean, baldin eta hori eman behar bada, segurtasun eredu baten baitan, lotura transatantikoan oinarri daukana, azken finean horrek suposatzen duelako estatu batuek lideratzen duten segurtasun eredu bat, eredu militar bat, eta Europarentzako guztiz arrotza dana eta interesetan esango nuke erabat kontrajarria. Usten dugu hor, pena, baina bueno, gara etengabe ateratzen ari da gai bat, eta lotzen aldugu ja aurrengoarekin, eta da, itzaiten ari gara asko burujabetza formalaz. Instituzioak nola ulertzen ditugu, nola ez ditugun, nola aurre ikus ditzazkegun. Europan, eta hor bai, hori da gure esparrua, estaturik gabeko nazioak edo estatalitate subalternoak deitzen aldugun bezala, ezkerrekoak direnea, aurkezten ari da alternatiba, benetako alternatiba bezala, Europan, toki askotan, Eskozian, Faroen, Groenlandian, Irlandan, bueno, Kataluniako gora bestelakoa da, baina baita ere sarrezakegu horren baitan. Alegia, ezkerreko indarrak, edo ezkerreko proiektuak, eta buru jabetza formala eskatzen duten
estaturik gabeko edo estatalitate subalternoen aldetik, ematen ari da loratze bat, ez? Hori esaten ari gara. Europako, zen asko itxeiten ari gara esparro horretara, Europak pasatu da, edo begiratu du beste alde batetara, ez dio ez ere eskaini gu bezalako herriei, zer gerta daiteke, nola aurre ikus dezakezu datozen urtetan eman daiteken agertokiak? Bueno, ba, lotura zuzena dauka azkeneko gaiarekin, ez? Zen olako Europa nahi dugun etorkizunean. Eta gure interesetik begiratuta eta ikuspegi sozialetik arago, ikuspegi sozialean oinarrituta jakina, baina Europa horrek lekua emango dien estaturik gabeko realitate nazionalei, ez? Eta zentzu horretan, zuk aipatu duzun, zure sarrena aipatu duzun datu hori oso importantea da. Ikustea nola momentu honetan Europako prozesu soberanisten topten hortan, ez? Dauden nazioak ia guztietan prozesu horiek aurrera ateratzen ari dira zera, ba, indar ezkerreko edo zera, indar progresisten aldetik, ez? Oso importantea da hori. Zergatik? Ba, gehien bat bigarren gerrate mundialak erte Europan gehien bat eta inkluso bertako ezkerretan ezarri zuen ba, xokagatik eta traumagatik jakingo duzue segurazki tokatu zaizue bizitzea horrelako egoerak kontatzen diozunean alemandar bati edo zera ba ez dakit nongo bati osea, bertan estaturik gabeko nazioak eta dauzkan estatu batean, eta bigarren gerrate mundialeko trauma hori buruan daukaten horiei guztiei, zer den Euskal Herria, ze aspirazioak dauzkagun, eta hori guztia. Beraiek, nazionalismoa eta entzuten dutenean, erlazionatu egiten dutenean, nazismoarekin, eta nazionalismo eskluiente, opresibo, eta eskuin reakzionario batekin, ez? Orduan, guri adibidez taldean gertatzen zaigo, brasa ematen diegunean asunto horrekin, beraiek eta ikustean, realitate hori, guk asko ibiltzen dugulako, beraientzako askotan sorpresa bat da, ez? Estatu gintza lotzea balore progresista eta ezkerreko baloreekin, ez? Nahi dugula nazio bat, ez bakarrik estatuak dituen tresnak eduki ahal izateko, baizik eta tresna horiek norabide sozial eta justizia sozialeko batean kokatzeko, ez? Hori oso importantea da. Lehen aipatzen duen, Europa momentu honetan ematen ari dela talka bat oso importantea eta ematen ari diren eztabaida guztien azpian dagoena, ez? Izan Next Generation funtsak edota bueno, Parlamentu Europarretik pasatzen diren gai edozein gaitan, ez? Eta ara, hori, talka bat Europa proiektu bezala azkeneko muturreraino eraman edutenak, batetik, federalistak edo deitzen direna normalean, edutenak integrazio proiektua eramatea bukaeraraino, eta Europa bihurtzea, ba, Europako estatu batuak, konparaketa erraz eta azkar bat egiteagatik, gobernu batekin, ezakizen bat, eta bestetik horri kontrajarriaz esaten ari direnak Europari ja estatuek nahiko kompetentzia utzi egin dizkietela, ez, eta ez ote den karretea biltzeko momentua iritsi, ez? Estatuek kompetentziak berreskuratzeko. Talka hori oso nabarmena da, ez funtsa Europarren kontuan, karo, bigarren posizio hortan daudenek guztiz kontrako jarrerak zituzten, ez? Holandarrak, eta gehien bat, hori oso interesantea da, oso ideologikoki, ez beti, baina oso ideologikoki definituta dago gehienetan, posizio horietan eskuina eta ultraeskuina kokatu egiten da. Eta hor kontu zibili behar dugu, zen ultraeskuinak posizio horiek defendatzeko eta posizio anti-europarrak eta defendatzeko argudiatzen du, egiten du, soberaniaren inguruko argumentazio bat. Beraz, momentu honetan, Europan, segun ze lekutan, soberaniari buruz hola, en krudo, en seko hitz egitea, ez baduzu ongi esplikatzen, lerrokatzen alzaitu planteamendu erreakzionarioekin, eskuin muturreko planteamenduekin, ez? Orduan, orain berriki egonda Europako etorkizunari buruzko konferentzia, Europar montaje gehienetan bezala, ez? Montaje instituzional bezala, guztietan bezala, baneko nahiko paripea egon da, nahiko diskurso utxak,
eta gainera ba, gauzak benetan aldatzeko gogo handirik gabekoak, baina hor bertan guk lortu izan dugu etengabe sartzea guk eta hor eratu dugun estaturik gabeko nazioen hainbat eurodiputatuen artean, edozein toki geundela, edozein eztabaida, edozein lan batzorde, estaturik gabeko nazioek Europa berdefinitzen ari den, Europa hortan izan behar duten protagonismo eta jaso egin behar duten babesa ikuspegi demokratiko batetik. Eta bukatuko dut idei honekin, nire ustez, naiz eta, bueno, pentsatuko duzuenez, indarko erlazioa ez den batere erraza gune horietan, nik uste dut guk perzibitzen dugu gero eta sektore gehiagotan estaturik gabeko nazioak ez direla perzibitzen, eta hau diot berdin eremu sozialistan, zein popularrean, zein liberalean, estaturik gabeko nazioak gero eta gehiago ez direla inbeste perzibitzen Europari arazoa gehiago ematera datozen errealitate nazional edo errealitate nazional bezala, ikusten dire delako ere bai, nazio horiek oso aldenduta daudela eskuin muturreko planteamenduetatik, planteamendu progresistak daudela, planteamendu nahiko demokratiko beraz zibilizatuak, eta gainera perzibitu egiten delako estatu bilakatu nahi duten nazio horietan badagoela Europar kontzeptuaren defentsa bat. Orokorrean, esan nahi dut, bakoitzak berea eta bere balorekin jakina, baino orain bai bukatzen dudala, jakingo duzue, adibidez, Eskoziako egoeran eta bigarren referendunari begira, ba, Europar kontzientzia, Eskoziarrek daukaten horrek, ba, izugarri paper interesantea jokatuko duela, hain zuzen perzibitu egiten delako, independentziaren aukerak berriro emango diela sarbidea Europa instituzionalean, ez? Martin, zerbait hasteko? Bueno, eta irekiko dugu bidea. Ustez, dena dela, oza, ikusteko dago ere, Europa retorkizuna zein den, aurreko krisi ekonomiko gogorrean, ja, ez, ikusi zen, bueno, Europar batasun hori usteko zaintasuna konzitezkela, orain, euroa dagoen bezala, ez, lehenengoz dolarrearen baliotik bera, torrikoen krisi ekonomikoa, besteri gabe ikusteko, oza, zalantza ditu ala, Europar batasunak berak ze forma hartuko duen urren urteetan, eta haintzat hartzeko beste elementu bat, eta hor, zuk esan duzun bezala, badaudela, etorkizuneko Europa hori irudikatzen duten indarren artean, egon daitezkela, interes ezberdinak, bultzatzeko, horrelako prozesu, burujabetza prozesuak nazio gabeko estatuenak, edo horien aurka egiteko. Eta nik uste dut, oraindik hori, bueno, argitzeko edo dagoen. Daukagu 10 minutu galderak egiteko. Orduan, 8:25 dira, 10 minutu baditugu, ez? Galderak egiteko. Orduan... Basta una pregunta. No creo que haya mucha gente que sea de izquierdas y considera a Putin comunista y tal, ¿no? Pero, por ejemplo, China, la banca es pública, la electricidad es pública, la mayor parte de las empresas importantes grandes son públicas, ¿no? Eso les permite que no tengan las unidades de precios de electricidad que tenemos, les permiten que no tuvieran la crisis económica financiera del año 2008, es decir, son capitalistas, bueno, son mixtas, pero su capitalismo es neoliberal, ¿no? Están, fabrican, no están financiando. ¿Capitalismo de Estado? Sí, no, sí, sí. Los bancos. Sí, sí. El Estado manda a los bancos, entonces, bueno, no intentan exportar su modelo ideológico, ni yo tampoco, pero sí copiar lo que hagan bien los yanquis, los chinos, los alemanes, los españoles. Y ellos lo están haciendo de fábula, y por eso van a por ellos. Sí, sí. Porque están haciendo las fábricas cada vez mejor, los productos cada vez mejor, y si no les ponen zancadillos, pues van a ser los que vendan, ¿no? Entonces, eso es muy importante. Por ejemplo, en Rusia, que cuando el 100% de la banca era
bajó al 35, que se fueron privatizando durante 10 años, pero Putin lo subió al 70%. Y no tienen, tienen una deuda muy pequeña. Entonces, sus economías son mucho más saneadas. Es decir, allá tienen grandes empresas, grandes oligarcas, como aquí tenemos grandes oligarcas, pero los tienen más controlados. Aquí nos dicen a qué precio queremos comprar la electricidad, que es muy caro, es que no, Europa, además, es profundo. O le dicen a que corte con Argelia y le compremos a los de X al gas al doble. Con lo cual, nuestras empresas, para empezar las del País Vasco, que tenemos un montón, que gastan un montón de energía eléctrica, muchas relacionadas con el acero y todo esto, ¿qué va a pasar con ellas? Lo mismo que decías tú, la inflación, que esta inflación viene de antes de la guerra. Era un problema de que los proveedores no van a gasto. Yo me quise comprar una bicicleta y ¿qué me dices, chaval? Yo la tengo. Una bicicleta para dentro de 2 años. Era anterior. Y por ahí, como decías tú, es una de las formas que tenemos de luchar. Claro, está muy claro que nuestros discursos, si vamos a muchos cubiertos, realmente nos hace una ráfaga ametralladora que nos tiran a todos. Pero bueno, para empezar, a modo interno, nosotros que nunca hemos sido especialistas en política internacional porque bastantes problemas y trabajos teníamos, pues quizás debemos empezar a fuerza, además lo estamos haciendo con esta guerra, ¿no? A enterarnos de lo que ocurre fuera. No, a mí más que una pregunta, me parece una reflexión muy pertinente. O sea, pero bueno, creo que estás de acuerdo, más o menos. Yo lo que he tratado de decir antes es que no me parece que fuesen un modelo alternativo de nada. Son otra manera de hacer las cosas que tienen aspectos muy positivos y que probablemente los que pensamos que en una economía de corte capitalista en Europa, en estos momentos en el siglo XXI, la hipótesis revolucionaria como que no está muy así a mano, probablemente tendríamos mucho que aprender en lo que se refiere a la fortaleza y al protagonismo que tiene que tener un sector público en un país, ¿no? Antes hablábamos de la hoja estratégica de la OTAN en la que ya claramente se nombra a China y a Rusia como enemigos. En el Parlamento Europeo, incluso antes de la guerra también, Rusia y China eran los enemigos. De Rusia se hablaba muy poquito, se hablaba más de Rusia para decir lo malos que eran porque condicionaban procesos electorales y las fake news y todas estas cosas. El enemigo económico real era China, pero ahí, claro, ahí lo que ocurre es que hay una competición en la que China en estos momentos ya tiene una ventaja de liderazgo mundial. Estamos llegando a un momento en el que, como hablábamos también antes, ¿no?, el tema de la digitalización y la inteligencia artificial en unos pocos años va a tomar un protagonismo increíble y va a suponer pues otro momento disruptivo en la historia de la humanidad que algunos ya comparan pues incluso con la revolución industrial, y en estos momentos el líder mundial en inteligencia artificial es China. El otro día en el Parlamento nos decía un experto que entre los 200 especialistas que hay en el mundo, más top de inteligencia artificial, más de 150 son chinos. Y de Europa apenas 15, decía. Entonces, claro, China es el enemigo, sí. Y Borrell está muy acostumbrado en las comunicaciones que hace en el Parlamento a decir China es el enemigo, China es el enemigo, China, mira qué malos son, están montando la nueva ruta de la seda para tener un área de influencia global y tal. Pues es lo que dices tú, claro, pero es que están haciendo lo que le corresponde hacer a un Estado que piensa en condiciones y en panorama estratégico. La gran tragedia no es que China tenga la ruta de la seda, sino la gran tragedia es que Europa no tiene una ruta de la seda y que en esa lucha por los cuadriláteros, ¿no?, del poder multipolar, la Unión Europea no está tomando la iniciativa para ocupar como debiera ser ese, y con los valores que debieran ser ese cuarto puesto en el cuadrilátero. De nada, Gaur, o sea, bai uste dut, o sea, zati handi baten eredu alternatibo bat badela. Beste gauza da, dituen argilun guzti horiek, eta, hau da, igual ez da erreferentzia, baina bai alternatiba. Hau da, zelan ari diren antolatzen ekonomia estatutik, eta inkluso, komertzioa mundu mailan, o sea,
da guztiz, oza, orain arte ez, hegemonikoa den kapitalismoaren alternatiboa den sistema bat. Eta oza, hori, pues, ditu da... Baina ez da... Kapitalismo hegemonikoaren alternatiboa bat. Bai, bueno, oza, nik uste dut, ere, ulertu dara da, eta zuri, zuen komentatu duzu, hau, bai daukatela denboraren beste kontzeptzio bat. Bai, hori, bai. Eta ari dira egiten plana, 2059an nola gona nahi duten. Eta eurek, orain dik uste dute daudela, sozialismola transizioan, 2059an iritsiko direlako. Zira. Bai. Hori, hori, baina esaten ari ginen eredu ideologiko alternatiborik ez dela. Hain zuzen ere, osa, ekonomia... Ahi bez termino kulturaletan... Baino, bai, baina Txinak badu ekonomi bestelako eredu bat izateaz aparte, ni guztu dut badaudela beste elemento batzuk ez direnak alternatiboak. Emakumearekiko jarrerak eta eskubideak, gutxiengoekin jarrerak eta langilegoaren eskubideen defentsa, eta ez daukagulako denbora, baino aipatzen algenuen hainbat adibide konkretuak, esaten ari garena erakusteko. Gertatzen dena da, daukatela populazio handi bat, eta populazio handi horrek ematen diela aukera gauza asko egiteko. Hor galdera bat zegoen. Eta... Horroa, eta ustut, hori da, baina matizetan sartu baino lehen, komunien da, norbaitek gure herriari gauzak egin behar bat izkio, ba, norbaitek esan behar bat izkio, diren bezala gu ikizan bat behar gara zuen. Eta, hori, denak berdinak dira eta olakoak niri ere nago da. Eta ez da berdina eta Martinak aipatu du eta mundu mailako komertzioan antolatuko du, ez? Europar Batasunak eta NATO izan duten jarrera agresibo, espoliatzaile hori ezin da konparatu. Izango dute beste, beraien mugetatik hurbil, nahi duzuen izango dute, baina ezin da konparatu. Oso, eta arazo badugu Euskal Herrian, ea NATO, igual horren ongi ikusten zela edo kezka hori, ostiaz, eske zertaz ez dugu NATOren azken, ez da egin, berroita marruteko eta estatu duten azken berroita marruteko munduko eskuartzen zerenda bat plazara. Ez? Tartean 2014ko estatu kolpea Ukrania. Ez? Hori dena, osea, esan dezagun hori dena, esan dezagun Libia zergatik. Osea, zertaz azkenean, beraien interesa erantzuten ez dituten estatuak eraiztera joaten diten. Eta ez bai dituzte eraizten txakar dira. Eta estatu horiek elkar laguntzen dute. Eta hori, eta asko guretzat erreferentzia dira, Venezuela, Kuba. Oma, ez bezagun eretzat berdinean jarri, gero esan dezagun Rusia mierda bat dena. Zene ikutu dinungo nostalgia erik, ez du, ez denagun eretzat erreferentzia dira izan, sobieta da zuen ez dut ikasketa digerin hori nungo. Baina, gero sara gaitezten horretan, ozera, lehen bizi gire esatik ez dugu, argi, NATO, ez dugu gu, bera ematea erako, gu zertan era Putin ez izketan, NATO ez Putin ez, no da Putin. Zer dugu Putin, zentrarak ez dugu NATO, zein dugu gu, ez? Nore gila nireatu gara, Libia, Siria, Palestina, zer pasatzen da Palestina egin? Jugoslavia. Zer pasatzen da Palestina egin? Israelek Europako erakonde guztietan parte hartzen du futbolean, ligetan, bestia, Rusia botatzen da ez du bezer esaten. Ostia, karo, orain agapatzen gaitu berrak, eta ezin gara Rusiaren agenda ertu, jo, bero, bestela jendea erotuko du. Ja, ja, ezker rekorrido bat izan dugu garbi usteko, hemen jarrera belizista, nork izan duen espoliatzaia, hori egiteko bideo bat izan dugu, gara, horren iritsi da hau, eta hau gabiltza da antzan, mesedez, niretat ez papel berdina jarri, eta Rusiaren nahi inbazioa deitzea ere, nik batzutan, bueno, ongi, deitu inbazio, baina azaldu zer pasatu den Ukrainian, ez? Zer pasatu den Rusiaren NATO-rekin zituen konbenioekin, zer dagoen Txinaren inguruan dauden base janki guztiak, hori dana azaldu, eta gero esan, bai, Rusia mierda bada. Nahi baduzu gero esan, baina gure herriak hori dena bat narratu eta berezke bestela mareatzen dugu jendea, eta uste du, ba hori NATO dago nahi du. Uste du, gure interesak NATO defenditzen duena, ari denean, bueno, Argelia eta Rusiarekin eta Txinarekin berez dauzkan interesak, inkluso ikuspegi, merkatu ikuspegi bat dutik, zertzen interes logiko batzun duko egiten, janki segidimo aiteatik eta multinazional batzun zen. Hanei ematen hau garbi, ostia, batzutan, lehenbizi gauzak garbi eta gero matizak. Bueno,
ez dugu horrela bukatuko esango dugu. 86an herri honek Natori ezetza eman zion eta gaur egun ere Natoren kontra. Eta gaur egun ere gu beti Natoren kontra agertu gara eta hain zuzen ere defendatzen dugun bidea Ukrainako gerlari begira da hain zuzen ere pakea eta elkarrizketa bidea eta ez konfrontazioarena. Hori uste dut esan behar dugula. Ezke gainera nire gehituko nuke Natoren kontrako jarrera tinko bat mantentzea guztiz derrigorrezkoa dela, inkluso esango nuke ez ja sorturen posizioetatik. Sortuk igual errezago izan dezake hori egiteko. Inkluso EH Bilduren posizioetatik eta inkluso posizio europarzaleetatik Natoren kontrako jarrera tinko bat mantentzea ezinbestekoa da, lehen esan dut. Porque, osea, Europa politikoki ez da inoiz ezer esango jarraitzen baldin badu lotuta, orain OTANen diseinu estrategikoan adostu egin den bezala, jarraitzen baldin badu lotuta, defentsa eta eskema militarre batekin, erabat amerikanuek lideratu egiten dutena. Eta hor, fijatzen baldin bazarete, irakurri baldin baduzu zerbait kuadro estrategiko berriari buruz, espreski esaten du, Europar batasuneko herriei begirako planteamendu bat dago presupuesto militarrak handitzeko eta lotura transatlantiko famatu hori isteko eta borobiltzeko. Hori onartezina da, osea, alternatiba igual daukagu horakatsa, ez? Eta gabezia, ez dakigula zehazki orain esaten, eta are gutxiago estaturi gabeko herri batetik, zein izan behar den segurtasun alternatiba edo defentsa alternatiba. Ez un debate peliagudillo, baina eredu horrek ez duela balio. Eta estaturi gabeko herriek izan behar dugula segurtasun komplexu eta hitz egin dugun terminoetan, hori oso garbi dago. Zeren orain arte eskuinaren esku geratu da beti, bai. Eta guk beste termino batzutara eraman nahi dugu. Eta uste dut horregatik sinatu genuela ekainaren 25ean Natoren kontrako agiria, eta uste dut gure aldetik bederen oso garbi dagola, hau ez dela gure segurtasun modeloa. Eta guk beste segurtasun modelo baten bila joango garela, lehen aipatu ditugu hiru ardatzoietan. Justizia aipatuko dut, baina da justizia klimatikoa, justizia soziala eta justizia feminista. Eta uste dut hori segurtasuna definitzen duela, ez? Osa, eta gainera, guzti hau, ze terminotan defendatzen den, eta kontzeptu estrategikoan ezberdintzen da, mendebaldasunarena demokratikoa, autoritarismoa, autokrazien kontrakoa, eta kontuan izan behar da, NATO-n bertan, NATO-ko herrialdeetan ematen ari den deriba autoritarioa ere, osea, hor daude, osea, eta surrealista da, osea, demokraziaren izenean, eta bitartean, osea, ari dira, ez, bideratzen bando demokrata, Ameriketako estatu batuek daudela gerra zibil interno batean, daudela estatu aparatua daudena, ez, eskubide zibil eta politikoen kontrako ofentsiba batean, daudela, osea, tiztinguru, osea, ari gara, eta, osea, bai, nintzut, osea, da onarte zina. Utsi behar? Ez dakit? Fini. Igual bukatzen dugu, edo ez dakit zuetariko beste norbaitek zerbait esan nahi bali madu, edo... Bueno, pues, eskerrik asko.